Bilbon bitu. Gu gara hemen Zuluaga Eguzkilore, bitxitegia, da betidanik hemen gaude, lehenengotan aite hasi zan Alde Zaharrean, eta gero zabaldu ginduen hemen 1988an, da handik hona hemen gaude. Bueno, gu dekugu zerbitzua, dekugu tailerrat, hemen tailer honetan egiten dugu bitxi desberdinak, bezeriontzako, eta gero aparte atara dugu beste marka Eguzkilore, eta urtero kolekzio desberdinak atatzen dugu. Bueno, hemen Galdakao Juan Bautista Uriarte 49an gaude, eta gero bebai dokoguz beste bitxitegi batzuk, Bilbon, Donostien, Gasteizen, astelehenetik ostiralean zabei daukogu goizez eta gero arratzaldez, eta larun batetan goizez 9:30 ordu 1:30. Eguzkiloretik posiblea da salmentak itea via online, nahi baduzue kontaktu gurekin, Instagram eta Facebookit, eta telefonoa daukozu hor bertan. Bueno, hemen gaude eta neskak oso ondo atendiduko dutzue.